Bueno, zegarra ariketa hau, nahiz eta bideoa pizkat luzea izan, bost ariketa horiek bideo baten egingo ditu, bale? Bueno, lehenengo ariketan, eskatzen dugute batzeko, kanetan kenketa batzuk egin behar dira, erroen arteko batuketak eta kenketa egiteko. Gogoratu, horretarako erroak osoak barrenak izan behar direla. Orduan, lehenengo pausua zein eta beti, hori ariketa mota guztietan, erro barruan dagoena ez deskomposatu parkatu. Vale? Orduan zingo dugu. Barrukoak un deskomposatze. Berrogeta mar, eta hogeta bost bider bi, beraz, bost berbi, bider bi. Ken bi eren, erroa mazortzi, mazortzia behatzi bider bi, beraz, iru berbi, bider bi. Ken bat biren, erro, hogeta ma bida, biber bost. Beraz, biber bost. Bigarren pausua beti zaten da, deskomposatu ondoren, igual, badagoz, elementu batzuk, kanporatu alditugunak. Vale? Guk esaten dugun hori paketeak egitearena. Kasunetan, bost bat alizango dugu atara, iru bat alizango dugu atara, eta bi berboz dagoenez, bi berbi atarako dugu kanpora, eta bi bat geratuko da barruan azkenengoa. Bueno, eta hori dana egiten dugu. Izango da. Bi bider, bost errobi, barkatu, ken, bieren, bider, iru errobi, eta ken, balbiren, bider, biberbi, errobi. Horrein ja, errobi geratzen da bakarrik danetan, beraz orain baiara izango ditugu egin eragitarik zelan, faktore komuna ataratzen errobi. Lehenengo, engo duguz, bi hauek, simplifikatu, hau da, bieren bider iru, bi emoten dau, eta bat biren bider biber bi, bider lau, izango da bi, bale? Urrun, izango da, amar, ken bi, dana, bider erro bi, horretu hau dala bi, bai? Iru eta iru desagazten dizelako, eta hau ere da bi, karratua, eta hau desagazten dalako, bale? Eton da, amarken lau, sei erro bi. Eta lanik amaitzen da, lehenengo ariketa. Ba, guazen bigarrenera. Bigarren honetan, erro bien arteko biderkaketa egin behar dugu. Gogoratu, bidertu aizeteko erroak, errotzaileak izan behar dira bardinak. Eta bardinak ez badira, errotzaile komunera laburtu behar dugu da. Errotzaileen arteko MKT kalkulatu behar da, eta bietan ipini errotzaile barri moduan MKT hori. Vale? Kasu honetan, MKT, lau eta zein arteko MKT da amabi. Vale? Beraz, erro bietan ipiniku amabi erro. Argi dago, errotzailea modifikatzen badugu, barruan dagoena ere modifikatu behar dugula, balio bardina mantentzeko, bestela erroaren balioa desberdina izango zen. Lehen aurretik ez dut egin, eta inbeko zen gogoratu, barruko zenbaki guztiak deskomposatu behar ditugula. Beraz, hogeita zazpi denez hiru berri du, hemen hiru berri du ipiniko dugu, hori da lehen zegoena. Bale? Errotzailea lautik hamabira pasa denez, hau da, errotzailea bider hiru egin dugunez, barruko guztia ber hiru egin behar du. Bai? Bigarrenean duan. Hamazortzi da, hiru berbi, bider bi. Bale? Bueno, Zeitik hamabira bider bi egin dugunez, barruko guztia berbi egin behar du. Orain, hau egin ondoren, sartu gudana, erro bakar batean, hiru berri, hiru berri, hiru, bidertzen direnez da, hiru berbi beratzi, bider, hiru berbi berbi, hiru berlau, eta bi berbi, bi berbi. Hiruak, izango da, hiru berra mairu, bider bi berbi. Eta hain hemen, amabi erro izan da, hiru berra mairutik, kanporatu aldugu, pakete bat aldugun egin, hori paket hori komila tartean, eta geratzen da, hiru bat kanpoan, eta barrutik desagertzen dira amabi.
Bai, orrun. Beste bat geratzen da. Eta bi berbi. Eta hau izango zen, azkenengo emaitza, kasu honetan. Oinengo guze. Kasu honetan, ba, egoera barrenian gauz. Zatiketak egiteko eta pidekaketak egiteko errotzaileak barrenian esan behar direla. Orduan, lau eta irun arteko emekate, amabirenez, ba, ipiniko dugu biak, amabier. Barrukua, ba, lautik amabira bideritu egin dugunez, barruku guztia berriro egin dugu, egin behar dugu. Hau, aldu ipini, iru moduta. Vale? Eta irurak ondo ongo dira. Bata, barruku guztia, berriro. Eta nengo dugu, bat berriro bat, eta aberriro berriro, aber bederatzi. Bigarren metodo bat, ja, eginda. Olanik. Bat berriro, eta bekua dai, berriro. Edo, azkena, bat behar nahi duguna dakigunez bat ala, holanik. Dai? Danetan, amaituko dugu ipintzen, gero, bat zati aber bederatzi. Bale? Ba. Bigarrenean, irutik amabira bidarlau egin dugunez, beraz, barrukoa berlau. Beraz, aber bi berlau. Orduan, zati, oda, aber sortzi, bai? Orduan, orain, zatiketa egin behar dugu erro barruan. Ba, orduan, geratzen da. Ama bi erro. Hau, zati bat ipintzen badugu da, bat bide bat goian, eta aber bederatzi, bider aber sortzi, aber ama zazpi, behia. Eta nahi, paketak alditu bat ara. Eh? Ama bi, ama bikote bat, ama zazpitik, ama bi kendu, eta bost geratuko dira barruan, eta izango da, zatitzen dagoenez, ateratzen dugun a, zatitzen apine behar dugu. Ama bi erro, bazati, aber, bost. Holan geratzen da. Deren kasuan, daukagu, erro baten barruan, berredura bat, eta berreduraren barruan, beste erroketa bat. Vale? Bueno, gogoratu. Erro baten barruan dagoen zenbakia, hori, lehenko pausa, beti da, deskomposatu behar dugula. Vale? Vale. Iru, bost erro, zazpi berbi, berberatzi. Bueno, olakoetan, errotzaileak bidertzen dira bien artean eta berretzaileak ere bien artean bidertzen dira. Eta dana erroaren barruan geratuko da. Bost bideru ama bost erro eta zazpi ber ama sortzi. Ama sortzi denez, ama bost baino handiago da bardin, bueno, ba, ben, kanpuratua izango dugula. Vale? Orduan, amabos zazpi kenduko ditugu barrutik, eta zazpi bat kanpoan ipiniko dugu, eta da, amabos, eta geratzen dira, ba, beste hiru, bale? Zazpi berriru. Ba. Zazpi berriru, amabos terro barruan, amabos eta hiru aldiren zatitu biak zati hiru, simplifikatua izango dugu. Eta geratuko da, zazpi bider, bost terro, zazpi der bat, ez dugu pintzen der bat. Eta lan amaitzen da. Vale? Eta azkenengoa, azkenengoan, gogoratu, daukagula, kenketa bat berdi, oda, bidezkadura nabarmena. Formula derrigora aplikatu behar dugu. Ba, formula ondo aplikatu behar dugu beti. Eta izango da. Lehenengoaren karratua, beraz lehenengoan eba duzue, parentesean ipini, gehi, bigarrenaren karratua, kenketa benez, ken, bi aldiz, lehenengoa, bi erro iru, bider, bigarrena. Iru erro bi. Bueno, formulan aldu zipini, akarratu gehi bekarratu, ken bi abe, edo akarratu, ken bi abe, gehi bekarratu, eta hau biak lekustrukatu. Berdin dio. Vale? Ba. Orain, bi erro iru berbi, gogoratu, berbi egiten dugu barroko guztia. Orain, bi berbi lau, eta erro iru berbi, erro bederatzi, iru geratzen denez, lau bider iru, izango da, amabi. Gehi, iru erro bi, berbi, hau berbi eta hau berbi, geratzen da, iru berbi bederatzi, eta erro bi bider erro bi, bi, behatzi bider bi, amazortzi. Ken,
Kampuan dauzen zenbakiak bidatuko ditugu, bi bider bi bider iru, lau bider iru amabi, eta erro barrukoak ere bi egun artean, zei. Horain, hauek zenbaki solteak dira, eta hemen daukagu, erroke, erro bateaz lotutako zenbaki bat. Bueno, ba, solto dira zenak batu alditugu, edo kendu alditugu, edo danak hori, baina ezin dira nazta, ba, amabi honea, bale? Amabi gehi amazortzi, eta amar geratzen da, ken amabi errozei. Eta hori izango da, emaitza.